bertzen makina batian, orduan, eskuz egindako guzti hori, atera nituen ez dakitzen baten kopia, eman izkien ikasleek, zer da hau? Etzekiten irakurtzen, orduan, hasi behar nintzen letrak erakusten. Eta esan dut, socorro! Beraz, ja zerotik hasi behar. Zerotik. Eta horregatik esan dut bizi egin genuela guzti hori. Hortik hasi, irakurtzen erakutsi garzitzaien, lehenengo maila beste ikastola batzuetan zer egiten zuten, lehenengo mailan eta beste mailetan, beste ikastola batzuekin kontaktuan jarri, zer egiten zen, programa batzuk hasi behar ginen egiten, zerbaitetarako, jaro, lehen eskolara joan eta agostero que sepa. Edo ateratzen zen egiten genuen, baina orain ja, esan genuen zerbaitetara hasi behar dugu, beraz, gelditzen ginen lanean ez dakiz ze orduk arte. Aste hartetan ez, aste hartetan geneukan Noche de Brujas, eta ateatzen ginen errenteriara kopatxo batzuk hartzea, bai. Pila kargatzera. Baina bestela esate dizut, bai. Barrutik ateratzen zen zerbait, eta nik uste dut hori ikasleak ere bizi izan zutela. Eta orain guraso dira eta barruan daukate hori guztia. Eta hori nola ikusten zua izo zen ere, ikasle izan dakoak eta gaur egun guraso direla eta jarraitzen dutela gainera hemen ikastolaren alde, lanean, implikazioan eta ez? Horregatik poxa ematen dizu, baina ikusten duzu, sartu egintzaile. Hori dana barruan daukate eta barruan daukaten ateratzen nahi dira eta beraien seme alabentzak nahi dute. Eta esate duzu, badago hemen.